Berrintzu da, baina. Izan, nik bakarrikan badiuren parrafotxo bat egarria. Oso, Zuri zarrera emateko. Bueno, hasiko gara orduan. Egun on guztioi eta mila esker. Prentzatik eta kaletik etorri zareten guztioi aurkezpen honetara. Hor atarian jartzen zuen Joxazur mendi egongo zela, Joxazur mendi bera da, sail honen arduraduna, baina bueno, orain Alemanian dago eta ezin izan du hemen izan. Jakinen izenean ni neuke, Xabier Izagirre, hitz egingo dut. Edoiren sarrerari sarrera egiteko. Wagner auziaz, Van Germe, Clement, Txitxek eta Badiu. Edoik ekarri dizkigu, euskerara, lau egile hauen testu batzuk Wagnerri buruz, eta edoik berak sarrera mamitzu bat egin die, liburua borobilduz. Liburua buruz gauza pare bat esango, edoiri buruz, da liburua buruz gauza pare bat esango ditu nik. Lehenik sailari buruz ezan, dagoeneko hau saileko 46. Liburua dela, 1987an hasi ginela sail honekin martxan, eta oraindik ere jarraitzen dugu, urtero liburu bat ateraz. Eta, laguntza hondirik ez dugun arren, jarraitzeko asmotan oraindik. Edoiri buruz, dagoeneko arras ezaguna da, euskal kulturaren esparruan, musika ikasketak egin ditu, biolin interpretazio ikasketak, baita itzulpegintza eta interpretazio ikasketak ere, musikazalea, musikaria, musikologoa, idazlea ere, bi poesia liburu dagoeneko publikatuta, eta baita Alen Urrutiarekin ies ederra, zera komiki liburua, edo nola baita irudi eleberria. Nola biditzaren, oso ondo ezagutzen duzue. Eta Wagner zalea ere, nabarmena denez, ezta? Kasu horretan pixka topo egin dugu, bizitzaren kasualitateak, eta horrek liburu honen prozesuan gehiago gozaraztea ahalbidetu digu. Wagnerrek hartzea, ez da, 2015an, norbaitek esan dezake, gehienez ere, duela 2 urte izan zen 200. Urteurrena, ez da, Wagnerren jaiotzarena, eta, zertxo bait, prensan eta zertxo bait ibili zen, ez da, Wagnerren irudia hemenetan reportajeren bat, agertu zen, eta gauza batzu, programazioetan igual obra gehiago programatu zituzten, edo 2015an horren etortzea, ez da. Gu sinistuta gaude, edoi bera lehena noski, erabat pertinentea dela Wagner gaur egun eta beti mahai gainera ekartzea. Eta Wagner auzia beste gauza batzuen artean, pixate badelako klasiko bat, Wagnerren garaitik beretik, eta hor beti, hor bizirik egon den, auzi bat delako, bai artearen, politikaren eta filosofiaren pentsamenduaren eremuan, ez da? Nietzscherekin eukizuen lehen polemika hartatik abiatuta, baina, Baudelaire, Mallarmé, eta, Europako kulturari begiratu baten badiogu, berehala konturatuko gara, Wagner auzia beti hor bizirik egon den auzi bat izan dela, ez da? Azkenean zein da igual auzi horren mamia, edoik esango du, nik
nik sarrera egingo diot, ezta? Wagner musikari ikaragarria da, Edoik berak bere liburuko sarreran hasieran esaten du, ezta? Titan bat dela musikan, ezta? Baina ez da musikagile huts bat, ezta? Iraultza artistikoari eta iraultza politikoari eta horiei buruzko debateari eskaini diona, musikaren mugak gainditzen ditu, ezta? Edoik berak oso ondo planteatzen du, ezta? Bada zilegi den galdera bat, Wagnerren gaur egungo pertinentziari buruz. Zergatik da oraindik baliagarria, estimulatzailea, indarrekoa, Wagnerren lana, eta Wagner afera artistiko, politiko, filosofiko, politiko gisa. Galdera horri erantzuteko nik uste sarrera eta liburua berare hor daudela, ezta? Nik sarreraren sarrera hau amaitzeko bakarrik irakurriko dizuet paragrafotxo bat, testuetako egile bat Alain Badiou filosofo frantsesa da, duela 2 urte atera genuen gainera bilduma honetan bertan Badiouren filosofiari buruzko monografikoa, Xaber Izaustik idatzitakoa. Eta liburu honetako kapitulu bat itzuli du Edoik. Eta liburu honen sarreran bertan, Badiouk bere sarreraren bukaeran, halaxe esaten du, ezta? Espainolez irakurriko dizuet, espainolezko edizioa daukadalako. En último lugar, debo agradecer a mi amigo Slavoj Žižek, Žižek da, ezta? Gaur egungo filosofiako pope nagusietakoa edo. Eta, hemen ere, liburu honetan ere, Žižeken testu bat ere itzulita dakar, Edoik. Debo agradecer a mi amigo Slavoj Žižek, tan loco por Wagner como yo, su lúcido epílogo liburu honi egin diona, así como su participación en la conferencia sobre Parsifal. Nuestro diálogo sobre Wagner es un elemento crucial, en algunos aspectos sorprendente, de nuestro emparejamiento en la escena filosófica contemporánea. Y desde luego, podría parecer misterioso que los dos filósofos, Badiou y Žižek, que están promoviendo la resurrección de la palabra comunismo, sean aquellos que siguen con pasión el destino público de Richard Wagner y están luchando intempestivamente contra el oprobio que se ha arrojado sobre él, tanto por la mayoría de los progresistas pro-palestinos como por el Estado de Israel, así como por parte de los aburridos racionalistas de la filosofía analítica y de los abstrusos hermeneutas engendrados por Heidegger. Bueno, besterik gabe paragrafo Badiuk, duela 4 urte idatzitako paragrafo honekin adierazi nahi dizuen, Wagner auzia zerbait balin bada, auzi bizi bat dela. Edoik hartuko du orain hitza. Mila esker. Bueno, mila esker. Etorri zareten guztioi. Oso sarrera laburra egingo dut, beste liburua badaukalako sarrera bat, eta ez nukelako nahiko liburuan jada lantzen diren gai horien laburpen bat egin, ezta? Aurkeztuko dut lehenik eta behin zergatik Wagner eta gero zergatik hautaketa hau. Liburu honen gaia, Wagner auzia, egunerokoa da gaurkotasunezko gaia planteatzen dituelako. Izaneteke ideia bat evidentea dirudiena, baina berriki Walter Benjaminen testu batzuk irakurtzen ari nintzela horrelako bake sentimendu handi bat izan dut, ze Wagner izan diteke, nire pasioetako bat, baina bestea Bertolt Brecht da, eta zalantzari gabe biak oso modu intensoan lotzen dituen pertsona ez da, ez antzerkigile bat, ez opera idazle bat, baizik eta filosofo bat, ez, Walter Benjamin dena, hasten dena bere lehenengo lana dramari buruz, antzerkiari buruz egiten duen ikasketa hori da, eta bere evoluzio filosofiko-politikoak jarraitzen du besteak beste Brechtekin daukan laguntasun horrekin, ez? Eta beraz, bi artista oso politiko lotzen dituelako. Walter Benjaminek esaten du gaur egunean gaurkotasuna daukala uste dugun horrek bizirik jarraituko duela, eta beste horrek guztiak ez duela jarraituko, hilko dela, ez?
eta Wagner gaurkoa da, gaur egun esaten dizkigulako gauzak. Eta hori izan daiteke, badiuk bere azken liburuetan Marxi egiten dion kritiketako bat, ez? Ze Marxek uste zuen testu inguru sozial bat oso ongi ulertzen ez baldin bada, ezin dela ulertu testu inguru sozial horrek sortzen dituen artelanek esan nahi dutena. Eta badiu sinisten du artelan, maila goreneko artelanek inmanentzia bat daukatela, ez? Konbokatzen dutela, behin eta berriro, naiz eta modu desberdinean izan, egoera sozial desberdinean egon daiteken publiko bat. Egongo da jende esango duena, Wagner ez. Eta Wagner ez esaten duen jende askok, eta hau Brian Magiren ideiaetako bat da, ez du ezagutzen Wagner. Eta hori arazo handi bada, ze Wagnerrek jende gutxik bezalako posizioa dauka zirkulo askotan, esaterako filosofiari lotutako zirkuloetan, ez? Jakintzat ematen delako, bertsio bakarra ezagututa dela Nietzscherena, Wagner ez dela interesgarria. Orduan, hori da, dagoen gaizki ulertuetako bat, eta justu Xabierrek irakurri duen paragrafoan, gaur eguneraino iriz daiteken oposizio, zakit nola ditu, prepolitiko hori ez. Eta da, Wagnerrez zeren ez, eta ez du jakin nahi zer den. Eta hori ez zaio beste inorri gertatzen. Alegia hau ez zaio gertatzen, ez da Nietzscheri. Ze hor egon daiteken argudietako bat da, Hitlerri Wagner gustatzen zitzaiola, ez? Baina, baita ere gustatzen omen zitzaizkion animaliak, eta uste dut vegetarianoa zela, ez? Orduan, en fin, ez dakit sionismoaren inventoreari ere Wagner asko gustatzen zitzaion. Wagnerrek izan ditu zale asko, etxai asko izan dituen neurri berean, ez? Edozein kasutan, defendatu beharko bagenu zergatik Wagner, badago hasteko elementu estetiko determinante bat, eta hor berriro ere, nik ezingo nuke esan, baina Brian Magik esaten duenez, bere hitzak erabiliko ditut, eske agian da Mendebaldeak eman duen konpositore potenteena estetikoki. Eta potentea diogunean, esan dezakegu Eliotek Miltonen poesiari buruz esaten zuena. Wagner birritan entzun behar da, edo bi modutan entzun behar da aldi berean. Alde batetik entzun behar da testua bat ere ulertu gabe, estetikoki, esan nahi dute, estetika zentzurik animalenean izugarria delako, baina eske gero entzun behar da testuak dioena. Eta ez gainera bakarrik operetako testuek, baizik eta Wagnerrek opera horiek idazteko idazte dituen saiakerak. Zenbate ditu urte dezente, operarik idatzi gabe, gogo eta eginaz zer den opera, zer den opera garatzen den gizarte hori nolakoa den eta nolakoa izan beharko litzateken opera edo drama musikala beste zerbait izateko, ez? Eta horrek eramaten gaitu hirugarren puntu batera, eta da Wagnerrekiko interesa ez da soilik estetikoa, bada baita ere politikoa emantzipazioaren klabeetan. Politikoa da, hitzaurrean aipatzen da, baina gero bereziki lehenengo testuan, baina ez bakarrik garatzen den ideia da, Wagnerrek mundua politizatzen du, eta opera politizatzen du, musika politizatzen du. Wagner da tipo bat, galdetzen duena, zergatik existitu behar dira dibak operan, ez? Edo zergatik egon behar da argitan publikoa, edo zergatik eduki behar du protagonismoa orkestrak, edo zergatik ezin da kea sartu eszenatoki batean, edo zaldiak, ez? Esan nahi dut, zalantzan jartzen du ordura arte, emantzat ematen diren gauza asko, berez oso berria direnak operan. Eta hori lantzen da bereziki hemen jaso dugun lehenengo testuan. 19. mendean, burgesiak kontrolatzen du Frantziako musika, eta aristokraziak egiten ez zituen gauza batzuk egiten ditu, eta egiten zituen beste batzuk egiteari uzten dio, ez? Bereziki jartzen duelako musika merkatuaren zerbitzura. Ari gara irakurtzen
19. mendeari buruz hitz egiten digun musikologiako testu bat, eta segituen etorriko zaizkigu burura gaur egungo rock jaialdietan gertatzen diren dinamika asko orduan asmatzen direla. Orduan asmatzen dira operako izarrak, asmatzen da zuzendariaren figura, zela figura, besteak bezain marginala zen bat, eta barrez. Orduan hor ere, pertinentzia handia, ez? Pentsatzeko nolakoa zen musika burgesia iritsi aurretik, burgesiak ze ekarpen egiten dizkion, eta nola posizionatzen den Wagner. Ze Wagnerre baldin baduka obsesio bat, agian batzuk ulertuko ez dutena, hori da dirua, eta da gizarte merkantila. Eta horrek zer ikusi handia dauka, beste bere bizitzan arazo ekonomiko larriak izan zituela, oso pertsona prekarioa izan zela, eta hala ere jarraitu zuen berak egin nahi zituen opera horiek idazten. Naiz eta ez ziren errepresentatzen edo ez ziren nahikoa errepresentatzen eredu hori bideragarri izateko. 50 urte bete arte bideragarritasun ekonomikorik gabeko pertsona bat izan zen. Pobrezian egon zena, izugarrizko zorrak zeuzkana, ez? Baina ere interesgarriagoa da Wagnerrek berak deitzen du drama musikala, baina 20. mendean beste tradizio politiko batzuetan egon izan balitz, ez dakit drama politikoa dituko lioke inongo problemari gabe, hor ere Brechtekin zubi asko dauzka, ez ditu egiten garaian inoikoa diren naturalismo burgesak dauzkan proposamenak, baina ez da ere ez du egiten vanguardia, ulertzen duelako vanguardia askok daukaten helburu bakarra dela elite sozialaren bidez masiboak diren generoak jendearen gandik aldendu. Eta Wagner fenomeno masibo bat bihurtzen da bere helduaroan, baina gero ja hortik aurrera, ez. Masiboa, baina renuntziari gabe. Ze gaur egun dagoen bezala irrati formulen bidez, lehen aipatzen genuen, 2-3 minutuko kanten diktadura bat, ez duena, hori ez da musikan erabaki den zerbait, autonomoki, horrek zer ikusi dauka jokatzeko modu merkantilekin, ez? Hobsbawmek esplikatzen duen bezala pop rockaren edadura eta musikaren industria. 19. mendean antzeko gauzak egiten dira, eta klaro, zuk ezin zenuen egin 2 ordu baino gehiagoko opera bat, eta zer esanik ez, 16 orduko tetralogia bat dago egunetan garatzen dena. Baina, Wagnerrak esaten zuen, nik kontatu nahi baldin badu zerbait, horrela garatu behar dena, horrela izan marko da. Eta gastatu beharrean dirua, ez dakiz dekorazioetan, eta palko garesti batean, Beiroiten daude, ez, oso famosoa dira, Beiroiteko aulkiak oso deserosa delako, esan dut, hor austeritatea atope, ez? Baina beste maila batzutan, harmonietan eta musikariko puruan, luxua denon eskura, ez? Orduan, hor ere da garaikidea eta gaurkoa Wagnerrek bere musikaren bidez eta bere testuen bidez proposatzen diguna. 4 testu batu ditugu eta izan ditugu beste testu batzuk eta azkenean hauek izan dira, nahiko Wagnerri buruzko liburu bat izateko, Wagnerri buruzko liburu finenetako bat izan daiteke, eta, izan daiteke bertute bat, ez? Tresna bat bezala pentsatua dago berez, ez? Seguraski liburu honek konboka ditzake testu hauen bidez lau publiko desberdin. Lehenengo testua musikologiatik idatzitakoa da, eta esplikatzen digu lehen esan dudana, ez? Zer den musika klasikoa 19. mendean, nola hasten diren funtzionatzen kontserbatorioak, gerora horre ere sartzen direlako, ez? Merkatua sartzen da, eta orduan kudeatzailea jartzen dituzte konservatorioetan, esaterako, ez? Emaitzak nahi dira. Dela, aristokraziaren paradigman existitzen etzen zerbait, ez? Bigarren testua, Katrin Klemonena, oso liburu interesgarri batean dago. Liburu horretan aztertzen dira operaren historiako libretoak kritika literario egiten zaio generoaren ikuspegitik. Eta, oso liburu polemikoa izan da, asko komentatu dena, gaur egunera arte komentatzen den liburu bat da, Katrin Klemonen emaitzekin ados egon ala ez. Ze Katrin Klemonek egiten du Wagnerren libretoekin, eta Mozart eta beste guzti horien libretoekin,
Wagnerrek operarekin egiten zuena. Eta da, bueno, orain arte ez ditugu aztertu genero rolak operan. Goazen ikustera nolakoak diren, eta ia tendentzia orokorra dauden, nola betetzen diren, ez? Banan aztertzen du, ez? Nik ikuspegi pertsonal badaukat liburu honen inguruan, eta da, zaki zergatik, igual musikarengatik eta egia esan ez du begiratu, baina irudipena daukate, ez dut esango Wagner zale bat denik, ez dakidalako, baina iruditzen zai baietz, ez? Brian Magiri iruditzen zaion bezala, ez da inon agertu Wagnerrek Marx irakurri zuen, baina Brian Magik esaten du bere testu batzuk irakurrita ezinbestean Marx irakurri behar zuela. Bueno, beritzezek, Katrin Klemanek egiten duen irakurketa emakumeek Wagnerren tetralogietan daukaten rolari buruz, pixka bat, koordenada horietan irakurri behar dela, ez? Lerroburu bat emateko Wagnerren operetan emakumeak betetzen duen rola da jakintzarena. Orduan, eta gizonek jokatzen duten rola, bueno, desberdina dira, baina oro har da jakintza ez, baizik eta ekintza ez. Orduan, bueno, horren bueltan dijoa, oso testu, eskutik heldutako testu bat da, sartzen zaituena operetan, ematen dizkizu operen laburpenak, orduan, bueno, norbaitek demagun ez duela inoiz ez dakiela zeri buruzkoa diren Wagnerren operak, hemen opera guztiei buruz ez, baina tetralogiari buruzko tramak kontatzen dira, ez. Hirugarren testua da Zizeken testu bat. Zizekek Wagner asko erabiltzen du, egunerokotasunari buruz hitz egitean, erabiltzen dituen bezala beste konpositore batzuk, baina oro har erabiltzen duenean oso kuriosoa da, kariño handiarekin erabiltzen du, ez? Normalki bere operei buruz hitz egiten du. Esan nahi dut, demagun Shostakovichi buruz ere idazten duela, baina askotan hitz egiten du Shostakovichek bere garaian eduki zituen abagune politikoi buruz, edo eduki zituen talka politiko-kulturalei buruz, eta beraz ez, zehazki bere artelanei buruz, ez? Ordea, Wagnerri buruz hitz egiten duenean, beti hitz egiten du bere trametako pertsonaien arteko tentsioei buruz, hartzen dijoan erabakiei buruz, bere lanek izan dezaketen harrerari buruz, ez? Bueno, berak esana du, ez? Hitzaldi askotan, berarentzat gai kutxuna dela, eta naiz eta musikari buruz ez dakien, interes handia sortzen dion gai bat dela. Eta logikoa da, beste Wagnerrek ez dakit, gai zentral desberdina dauzka, baina horietako bat da merkantilizatzen den gizartea, beste bat da maitasuna, eta beste bat da heriotza, ez orduan. Logikoa da baita ere, Zizek dauzkan eta lantzen dituen gaiak zeintzuk diren jakin da, bueno, bat artean Wagner agertzea, ez? Eta azkeneko testua Badiurena da, Badiu, hori, 78ko maiatzari lotutako filosofo horietako bat, Libia eta Siriako gerra babesten bukatu ez duen horietako gutxietako bat, eta oso testu, historiaren, filosofiaren testu bat egiten du, azken batean. Nietzschek eta Wagnerrek duten harremanarengatik, lehenengo minututik da filosofoentzat Wagner gai bat, eta filosofoentzat Wagner auzia gai bat den neurrian, da musika ere gai bat. Atzoen justu, Brian Magik bauka liburu bat, Wagner eta filosofia deitzen dena, eta hor, Brian Magik defendatzen du, Wagner bere zela gai filosofiko bat, besteak beste bere sistema operatiboan Schopenhauer delako taula ezinbesteko bat. Are gehiago, filosofiari buruzko lanak idazten ditu Wagnerrek, eta besteak beste saiakera nahiko potenteak Nietzsche oraindik jaio gabe zegoenean, ez?
Egia da, gero, asko batzen direla biak, Greziako dramari buruz daukaten pasioarengatik, Wagnerrek alemanez irakurtzen ditu, eta Nietzschek filologiatik, dauka drama hoienganako bidea, baina, Nietzscheren lehenengo liburua Wagnerri dedikatua dago, eta Wagnerrekin elkarrizketetan oinarritua dago, tragediaren jaiotza, eta Nietzscheren azken testua Wagnerren kontrako panfleto bada, eta Wagnerrekiko etxaikortasuna zeukanen ere inoiz ezun ukatu Wagnerren eragin hori, ez? Orduan, badiuk egiten duena da, aztertu Nietzscheren gandik 20. mendera, eta gaur egunera, zergatik izan den gai filosofikoa Wagner. Beraz, hauek dira jaso ditugun testuak, jarrai genezake ordu luzetan Wagnerri buruz hitz egiten. Ez dakit galderaren bat daukazuen. Edo Xabierrek orain beste zerbait esan neko duen. Galderarik edo iruzkinik edo bali badago. Erpin asko dauzka. Hor esaterako lotzen da asko adibidez Wagnerren antisemitismoarekin. Wagnerren antisemitismoa zein homologagarria den Kanten eta Marxen antisemitismoarekin. Esan nahi dute proportzioetan eta hor beste egiten direlako irakurketa asko Bigarren Mundu Gerraren ostekoak. Wagner antisemita da, antikristaua den bezala. Hori da gaietako bat. Beste bat da, agian, Xabierreko erantzungo luke, baina injerentzia handi bat, ez? Joera dago jakintzaren espezializazioan, hau nire terrenoa da eta kitxo. Claro, Wagnerrek hartzen du denetik. Wagner dago 1849an barrikada batean Dresden Bakuninekin. Eta Bakuninekin dauzka eztabaidak eta ies egin behar du, 12 urtez dago erbesteratua Alemaniako herrialdetatik, bere posizio politikoengatik. Beraz, arena politikoan posizioak hartzen ditu. Gauza bera arena filosofikoan. Artearen munduko jendeari esaten dio nola antolatu behar den. Orduan, politizatua da, ez soilik zentzu partidista batean jada existitzen diren posizioetako batzuk babesten dituelako. Baizik eta zalantzan jartzen dituelako, politika eramaten duelako terreno guztietara, ez? Orduan, nik uste horrek ja jartzen duela, Wagnerren apustuek jartzen dutela Wagnerren beraren obra auzian, ez? Urteroko akontezimendu musikal bat, Angela Merkel doana, Bayreuth da, Wagnerren urteroko mundu mailako errepresentazio hori, edo Wagner Israelen lehenengo aldian jo zutenean eztabaida handia piztu zen, ez? Orduan biziri dagoen gai bat da, neurri batean kalte egiten dio hor gertatzen den erredukzionismoak, baina bestalde hain dauka ezina bere ekarpena martxan jarraitzen duela, ez? Interesa sortzen duen gai bada. Ze hitz egiten du botereari buruz, hitz egiten du ustelkeriari buruz, hitz egiten du industrializazioak sortzen dituen arazoei buruz. Orduan, claro, Wagner auzi bihurtzen da, eszenari buruzko gogoeta dauzkalako, mitoak berrirakurtzeari buruzko gogoeta dauzkalako, mistikari buruzko gogoeta dauzkalako, eta gero baita ere, ez dakit, ezkontzetan jotzen den ezkontza martxa, Wagnerrena delako, eta filme askotan bere musika erabiltzen delako, ez? Erabat testu ingurutik
kanpo, baina horrek ere demostratzen du neurri batean bere pertinentzia estetikoa. Filosofoentzat zergatik den Wagner gaia, gehienek Nietzscheren bertsioa jarraitzen dutelako. Iruditzen zaie Wagner dela azti bat, ez? Baina kakotxartean edukirik gabea. Claro, zalantza da, orduan, zertarako Adornok dedikatzen dio hainbeste esfortzu badauka liburu bat, Wagnerren bila, ez dakit aurkitzen duen, demostratzeko izugarrizko elukurrazioen bidez Wagner antisemita dela, baina eske Wagnerrek panfletoak idatzi zituen antisemitak, hori ez da demostratu behar. Gaitezke ikusten ia asmatzen duen ala ez? Baina Adornorentzat esaterako obsesio bada, ez? Hemen hitzauran aipatzen dugu, badauka liburu bat Hans Eisler konpositorearekin idatzia, eta izugarria da, Wagner 1883an hiltzen da, eta Adornok esaten du 20. mendeko lehenengo ereneko zineko musika oso kalidade bajukoa dela, Wagnerren eragina daukalako. Orduan, klaro, Wagnerrek esaterako mundu mailako musikan jende guztia posizionatzera behartzen du. Inteligentenak saiatzen dira aldentzen, demagunde bizi, ez? Oso bestelako proposamen estetikoak egiten, baina mamu hori daukaten denbora guztian. Ze, klaro, Wagner da tipo bat musikaren sintaxia goitik bera aldatzen duena. Ordura arte musikaren gramatikan zeuden zentroak izugarri desplazatzen ditu. Eta ja ez dakit nola esan, askoz gauza difuminatuagoa da. Harmonia bera bihurtzen du melodia, ez? Orduan, horregatik da nik uste ez da existitzen Beethoven auzia. Ez da existitzen Mozart auzia. Ez da existitzen Shostakovich auzia edo auzi horiek auzi gisa, auzi filosofiko, politiko gisa ez dira existitzen. Baina gaur egun musika klasikoko kontzertu batera goazenean jotzen hasi badira ez digute aretoan sartzen uzten. Hori da, Wagnerrek erabaki zuen gauza bat, esatezulako, honi maila mistiko bat eman behar diogu, honek seriedade bat izan behar du, eta nik uste esaterako epe laburrean jazeko kontzertuetan ere hartuko diren ohitura asko, oso lotua daudela Wagnerrek musika klasikoan txertatu zituen dinamikekin, ez? Orduan, oso pertinentea da, Alan Badiuk esaten duena, ez? Komunismoaren ingurukoa, ez? Da, pixka bat, Brechtek poema horretan esaten duen bezala, da, kasu honetan sofistikatua den erantzun pertinente bat dauzkagun arazoei, ez? Orduan, pentsatu behar baldin badugu, kulturak ze leku eduki behar duen gure gizartean, eta joan nahi baldin badugu historiara horrelako gaien antzeko erantzunak aurkitzeko, Wagner bada leku interesgarri bat, arrazoia dukana. Esan nahi duz, bere garaian oso ospetsuak izan ziren gehienak, ez ditu ez da konservatorioko jendeak ezagutzen. Orduan, benetan, ezen kontu konspiranoiko bat, bere garaian oso errepresentatua ziren autore asko, 3. mailako autore, Meyerbeer bat, garaian izarra zena. Eta, gaur egun, bere opera bat errepresentatzen da, lantzean behin, eta bar, ez? Baina, kakotxartean, denborak bai eman diola arrazoi, ez? Wagnerren planteamenduari. Da baita ere, musika klasikoaren puntu helduena, baina baita ere hasieraren amaiera. Agian ere bai, ze Wagnerrek ireki zizkion ateak, dodekafonismoa bezalako abangoardiei eta bar, ez? Gerora oso sozialki eta estetikoki zentzu txarrean elitistak izan diren planteamenduei, eta horrek jende asko agian aldendu du musika mota honetan interesa izatetik, ez? Zakiten entzun dudan.
Bai, hauzia da baita ere denboran jarraitzen duelako. Hau da, filosofian esaterako Wagner auzi bat da, Heideggerrek musikari bati buruz idazten du. Eta urruntzeko gainera, ez kasu honetan. Eta Wagner da. Sartrek Wagnerri buruz idazten du. Orduan, konstante bat da filosofian. Baina konstante bat da musika klasikoan. Ze guk daukagun musika klasikoaren ideia, neurri handi batean, esaterako zuzentzeko moduan, Mahlerrek baldintzatzen du bereziki. Eta Mahlerrek, esaten dena konserbatorietan da, errepertorioa Wagnerizatzen duela. Hau da, Wagnerretik irakurtzen duela Beethoven, adibidez. Orduan, claro, Mahler da, nolabait esatearen, gaur egun konpositoretzat daukagu, baina bere garaian zuzendari izateagatik zen bereziki ezaguna, eta orkestra teknikoki oso ongi ulertu zuen lehenengo konpositor eta zuzendaria izan zelako. Orduan, claro, gaur egun ere Beethoven entzuten dugu Wagnerren mediazioaren gatik, eta Mozart entzuten dugu Wagnerren mediazioarekin, eta barrokoa, eta orduan bere garaikidetasuna baita ere zerikusia du Wagner entzuten dugulako Wagner jotzen ez denean ere bai, ez? Edo eztabaida daudenean gaur egun askotan ia existitu behar diren operako dibak, edo bakarlariak, eztabaida planteatzen lehenengoa Wagner da, ez? Orduan, Wagner da zentzu batean musika klasikoa auzian jartzeko baliabide bat, hori da, eta liburuan bertan ikusiko dugun bezala. Lehenengo kasuan, kulturpolitika jartzen du zalantzan. Bigarren kasuan, mito greziarrak eta germaniarrak erabilita, bira bat ematen dio generoaren trataerari. Bakarrik aztertzen da, Katrin Klemane bakarrik aztertzen du maila narratiboan, libretoari begira. Baina horre ere, segurazki asko dago esateko garrantzi estetikoaren neurrian. Hirugarren testuan, Wagner erabiltzen da gaur egungo politika aztertzeko. Hau da, bere libretoak erabiltzen dira hori aztertzeko. Eta azkenekoan, esateko, filosofiak jarraituko duela, eztabaida ireki honetan parte hartzen, ez? Urtero, Beiroiteko jaialdia dagoenean, oso gauza polita gertatzen da, esaterako musika klasikokoa da momentuz, edo leku batzutan, ez dakit nola esan, zentzua dukan publiko bat, alegia, ez bazai gustatu dekorazioa, ez dute txalo egiten. Gauza bat oso sanoa, nik ez dute askotan ikusten beste musika estiloetan publikoari zerbait gustatu ez bazaio adierazten duenik, ez? Askoz publiko gregarioagoa da, ez? Ez dakit, nik pentsatzen dut Beiroiten jotzea ore bat dela, baina baita ere dela arazo bat zuretzat, segun nola egiten duzun, ez? Edo segun nola besten duzun, halako txaloak edo joa jasoko dituzu, ez? Eta urtero dago polemikaren bat Beiroiten hartzen diren erabaki estetikoengatik, ze urtero reifikatzen da bertan gertatzen denaren esan nahia, ez? Nola jantzi dituzten, ze tematikarekin, ia den estatu batuetako gasolindegi batean kokatu duten Wagner bat, edo ia den 60ko hamarkadan Sobiet Batasunean kokatu duten Wagner bat, ia horrek libretoari tradizio egiten dion ala ez, ia erabili diren ia barroko egia izan den ez eta zergatik, edo austeritate handiegia egon den, hori da denbora guztian talkan dagoena, jarraitzen dute eztabaida askok esaterako baita ere interpretazioi buruz, ez? Oro har, Wagnerren publikoak ez du deus ikustekorik 19. mendeko opera italiarraren ikuspuntu batekin zeinan espero den bakarlariak egotea eta beraz bakarlariak luzitzea. Zerbait excepzionala egitea, ez? Baina excepzionala desberdina delako. Wagnerren entzuleak entzun nahi du Wagner. Ez du entzun nahi ez dakit nor Wagner abesten. Esan nahi dut, esaterako protagonismoa oso gaizki ikusia dago Wagnerren publikoetan. Horrek ez du esan nahi urtero berdin interpretatu behar denik. Zuk irakurketa berriak egin ditzakezu, baina Wagnerri zentzua emateko, ez? Orduan horregatik dago
horregatik da pixka bat kakotxartean eta zentzunean infinitoa, ez? Wagner gai gisa. Beste inorrezelako kezkatu horrelako gauzetaz. Nola konposatu behar dut? Hala konposatuko dut. Eta gaur egungo topikoak baldin badira hauek, hoiekin jarraituko dut, eta gaur egun jendeak entzun nahi duen hau baldin bada, horrela idatziko dut, eta nork ordainduko du, bere gustuko zerbait egingo dut, ez? Eta Wagnerrek esaten du, nahiago dute, ez dakit, kasi jatekorik ez izan, baina nire uste zentzua daukan zerbaitan parte hartu, ez? Eta hortikan ere bai bere posizio politikoa. Ez da ez ohikoa, musika klasikoko jendea gaur egunera arte posizionatu da, badaukagu baren boin esaterako ekialde hurbileko gaietan, edo, ez da gauza berri bat, ez? Eta ikusi ditugu YouTubeen ze mezuak bidali zaizkion musika klasikotik garaian Italian Berlusconiren gobernuari, ohikoa da hori, ez? Gertatzen dena da, berak bai muturrera eramaten dituela konbikzio horiek, ez? Kontuan hartu gabe horrek bere pertsonan izan ditzaken emaitzak, ez? Ze impresio daukazu azken hamarkada hauetan egiten diren egunkzapen horiei buruz? Badago zerbait arrasto bat identifikatu litekeena gaur egungo Wagner interpretazioei buruz? Hora aipatzen da, nahiko ziklo luzeetan interpretazio desberdinak egin direla, ez? Esaterako 20. mendearen erdialdean oso ustez Wagnerren garaian egiten zirenen antzekoak eta oso barrokoak ziren eta naturalistak ziren representazioak egiten ziren, ez? Gero egon zen beste fase bat oso abanguardiari lotutakoa, gehiago esan behar nuen 80ko hamarkadan, baina gero Bullerenak adibidez ez dira oso horrelakoak. Eta gero egon da, fase oso postmodernoa, urtero oso gauza desberdina egitearena azken urteetan, baina egia da garai bakoitzak bere estetikara lerratu duela Wagner, eta hori esaten dut, bere egunerokotasuna nabarmentzeko, ez? Orduan, Bigarren Mundu Gerraren ostean horrelako agian giro dekadenteago batean, jotzen da oso 19. mendeko revivaletara, gero jotzen da arte garaikidearen paradigmetara, gero saiatzen da, segurazki gaur egun zinematik gertu edo 20. mende hasierako musikaletatik eta antzerkietatik gertu egon zitezken dekorazio horietara. Eta urtero dagoena da zer esana. Niko gogoan dut iaz uste dut izan zela Soviet Batasuneko janskerak eta jarri zituzten, eta orduan komentarioak ez ziren soilik teknikoak, ez dakit nor kongi abestu du edo badakit nor, baizik eta nik uste dut hau Stalin zela, eta ez dakit, ez? Orduan, claro, batetik testua daukazu urtero berdina dena, baina gero zure estenaratzearen bidez aukera daukazu lan horiei beste zerbait esanaraztea, eta ez soilik gainera ez dakit nola esan, interpretazio musikalaren zentzuan, ez? Azkarrago, polikiago, ari batzuk nabarmendu, izugarria dena da, eta hori da, fan kapituloa, beti dagoela irakurketa kritiko bat, ez? Interpretazio bakoitzean, ez? Eta horrek esan nahi du oso entzule bizia dauzkala, ez? Trompak entzun behar dira gehiago ez dakit noiz bezala, zeren ez dakit zer, ez? Edo pasarte hau azkarragoa izan behar da, zeren, ez? Hor daude baita ere ez du hitz egin, baina orkestra zuzendari asko eraldatu dutena Wagnerren zentzua 20. mendean, eta oso gauza desberdinak esanarazi dizkiotenak Wagnerri. Gauza bera gertatzen da beste konpositore batzuekin, baina egia da Mozart marka oso estandarizatua dagoen gauza bat dela. Jotzen duela, ez? Baina Wagner marka ez.
Osea, askotan adibidez tetralogian, izugarri, baina igual 2 orduko aldeak egon daitezke interpretazio baten eta bestearen artean, ez? Orduan, horrek erakusten du, inkluso azken detailer arte, ez? Landutako artelan bat izanagatik ere, ze eremu uzten duen interpretaziorako. Eta gero daukana da, bukatzeko galdera honekin, jende asko dago, ni urtetan egon naiz Wagner entzuten, jakin gabe zeri buruzkoa zen abesten zen hori. Eta publiko hori ez da txikia, Ba, ez dakit. Galdera iruzkin. Bueno, oraingoz horrela utziko dugu. Auziak jarraituko du. Oso, beira, hori ez dut markatu, ez dut erantzun lehen, baina egia da Nietzsche dela tasun juridiko bat ematen diona Wagnerri, zeberak idazten du oso hizkera juridikoan, osea, epaitu nahi du Wagner. Ez? Bereziki Wagnerren kontra, daukatestu bat, Nietzsche Wagnerren kontra ditzen dena, orduan. Wagner epaitzeko gogo hori filosofiak hasten du, orduan. Marka ere, auziaren marka ere, Nietzschek berak markatzen du testu bat, Nietzscheren testu baten izenburua halaxe da, der Fall Wagner, alegia Fall, Wagner auzia, Wagner afera, edo Wagner. Horrela, berak bataiatzen du, bai. Oso asunto juridikoa da, eta nik uste hori ona dela, ze horrek seriedade ematen dio Wagnerren aurkezpenari, ez? Osta, dauzkazunean filosofogak okupatzen direnak, zure mito greko-germaniarrei buruz, horrek esan nahi du, hitz egiten ari zarela ez dakit, oso transcendentalak eta egungoa diren gaiei buruz, ez? Bestela, ez lidateke hortaz preokupatuko, ez? Gero garaiaren arabera, baduzu Bernard Shaw egiten duena, eta esaten duena, Wagner da, klase borroka, oso garbi dago, eta erresuma batuko marxista guztiek entzun behar dut. Bueno, hori da bere interpretazioa, beste batek esan dute, nazkagarria da, arpegio bakoitzean entzuten da bere antisemitismoa. Bueno, hori beste batzuk esango dute, bueno, emantzipatorioa da, ze garaian Alemaniaren batasunaren alde egotea ezkerreko posizio bat zen, eta gainera Bakuninekin egon zen. Beste batzuk esango dute, ez, txauvinista hutsea da, hori Brian Magik esaten duena, Wagner txauvinista baldin bada, ez irakurri Shakespeare. Edo Wagner violentoa baldin bada, Wagnerren eszenetan adibidez ez dago inolako violentzia esplizitorik, Shakespearen bai. Ateratzen diote, jendeari ateratzen dizkiote begiak, esan nahi dut, ez dago zentzu horretan 18 urtetik berakoek ikus dezaketela Wagner. Orduan hori dago. Bueno, azkenean testu aberatsek eta proposamen estetiko konplexu baina instalatuek sortzen dutena. Horregatik beti hitzaurren esaten dugu, berak esaten du, artearen etorkizuna Shakespeare eta Beethoven batuko dituen pertsona bat. Eta bera da. Bueno, Wagner zaleek daukaten o daukagun akatz bat akaz hori da, ez da? Wagner emulatuz, berari buruz hitz egiten eternizatu gaitezkela, orduan. Holaxe igual. Ziko dugu, Mi esker.